Ay, bueno, ze aspergarria uda, o sea, gainera itziar joan zait oporretara, eta hemen gelitu naiz bakarrik, eta ITB nik grabatu behar dut, o sea, ze desastre. Baina, bueno, eguraldi honekin, seguro nago, oporretan dagoen arren, oso gaizki pasatzen ariko dela, aspertutan ni gabe zer egingo du itziarrek. Osea, ze fuerte iruditzen za. Bueno, beharri kutxenez irurtzunen gelitu den jendea ni bezain aspertu egongo dela, ze hemen ez dago ezer. Gora porrak! Amaitu da, irin unien triste bizi behar, ego maite, ziri mirize. Eta ni non egondu naiz? Osea, beste herri batean? Porque hemen egondu naiz egunero? Osea, eske ez naiz deustaz enteratzen, ja, aski da, eh? Venga, sartu itzazu, oporretara joan diren jende hoien bideoak, ze ja, total, enbidia pixka bat gehiago emateko, berdin zait. Osea, ja... Kaixo, kaixo! Bueno, ba, horopesatik agurtzen zaituztegu, iluntzukarrak munduan saierako, Valentzia ondoan dagoela, eta gure oporraldien amaierara iristen ari gara. Zuentzako, musuriko zoena. Bora, ITB! Agur, agur! Kaixo, arratsaldeon, ITB-ko ikusle entzule guztioi. Hemen gaude, Peio, Mikel eta Irurok, Gironako herri oso polida batean, Rosa zen hain zuzen ere. Ni gogoratzen ari naiz frantsesa, zeren hemen frantsesez gainezka dagolako, Frantziatik oso gertutik dagolako. Peioni eta Mikeli, Girola egitea asko gustatzen zaie, eta pentsatu genuen jate bat erostea, baina diruri asko balio duenez, ba, txinatzen denda batera abiatu ginen eta han trainera bat erosi genuen. Ea horrela, datorren urtean, kortak kontratatzen gaituen. Bueno, urren arte eta ongi pasa. Aio! Hola, Ike! Iribarriko! Iribarriko! ¡Gora ITB! ¡Kaixo ITB zareo! Ikustu zuenez hemen daukagu munduko ilunagarrik polit. Eta hor daukagu gaztelua. Eta hemen ara irtzundarrak Lisboan. ¡Saude! Bueno, hemen gaude berriro hemen oporretan, nola ez? Iker eta bero oporrak, oaingoan Zerdeinan gaude, kortzegatik pasata, eta oain gaude Zerdeinan. Igo eta ikusi, hemen dauden biztak mesedez. Pues hemen gaude, kriston kalita batean, hor ikusten dugu gaztelua, bere garaian egiten zituztela bere seinaleak, eta isla guztia ematen zuen buelta, zuarekin ematen zuten seinalea.
Eta hor daukagu gure guztia ikaragarrizko bistak hemen zer dena. Ikaragarri polita dena. Apa Irurtzungo telebista. Gora Irurtzundarrak. Get up like a bad habit. Son of a da post of if you're down to it. Rastafari stands alone. Tenerifetik hau baitele. Hey! Irurtzun telebistako Irurtzundarrak munduan agurtu nahi nuke. Gaztela Leon eta Errioxan barna nabil bizikletaz. Paraje edarrak ezagutzen eta jendeaz disfrutatzen ere. Ederto pasaura, agur! So show me family. All the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong to you. You belong to me, my sweetheart. I belong to you. You belong to me, my kontsolatzen hauen gauza bakarra da ITB-ko tailerra izango dugula hilabete honen hasieran Irurtzungo umetxoekin eta horrek asko bozeron super ondo pasatuko dugu ikusi kalduzu horrengo kapituluan.